Zer musikaia ondo? Ez zuten. Bueno, ze egun da gaur. Ostiz, Gustoko ez zuelan egitea. Nik ez. Bueno, bote bat hartu da jaztelena da gotze. Animatu pixka bat! Bilaka aldizen dute zina baluz bezala aurkezen da dena zurea ez zen minutu bako zari deklaratu nahiean gerra ez zela eko gozu gerritari gu askatzen aspera horita ere, adierazpen askatasuna sakratua da, horregatik abestia Pablo Hasselentzat.
abesti zarba. Ez begiratu gaiegi retrovisorera, eh? Que nos la pegamos. Bueno, benetako izateko prest bazaude, Nico Tito. Oh,
mai sentite nuci. Non è mio seguito da un parac, colore per riva tutte in chiavani. Ora in su che lava chi?
Eta besti triste bat dator orain. Orbainak cicatrices. Asko jasoko ditugu bizitza honetan, baina hau bereziekin eragia hauek. Bestia oso berezia da. Gure izaera oso garrantzitsua delako kolektibo batzuengatik, gure komunitatearengatik, gure familiari, gure lagunei, gure hurbileko jendeari, auzoari eta bar.
amaierari. No has visto el mar, ver un naufragio, postrotar. Tras el cristal, suena la radio, una señal. Detratzia Ziko unxada zure Ondasuna Ez ez tropeo bizi miseria Aitaren zauria Auzoa lagunak tama presidenteak esan du txune emozional bat dagoela, baina berriz oker dago, dago txune emozionalik, txune material bat dago, horrek eragiten du emozionala. Osea dago bitartea. Zerua lurrera eskatzen jarraituko dugu. Todo el mensaje tienda la rabia hacia esos personajes. Etiquetas o purismo moral. Abriendo sacos, escapando todos. Cantamos y apagamos la llama que produce tu ansiedad. Viene de facto por la convicción. Las cadenas que nos unen no son ciencia ficción. Lo ajustamos, descargamos. Nos jodieron, nos jodan y nos joderán. La vida me destruye si no vibra por mi piel. Cerradas como puños con las que pueda gritar.
ikusi dezunean etorkizuna erreserba ejertzituren baten parte musikari jok ere garela Ahora tira.
Bueno, abesti txulo batzuko hain. Dantzatzeko adia, baina... Now greetings to the world. Vice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Them for no! We'll be right back.
bueno, eskerrik asko Rani denagatik, Donostiatik etorri izaten guztioi, eta, bueno, Gipuzkoatik, horrela, iristea lortu izan dezuen, oi, eskerrik asko, bale, iragarki momentua da bain. Mertxana akagu, beraz hori, guretzako laguntza handi bat da, eta hori, besterik gabe, eskerrik asko. Zertua amaitzera doa, orduan, bain da energia guztia botatzeko momentua. Ez geunden oso orekatuta, horregatik orekariak izatea aukeratu genuen, zuek bezala orekariak era! Zapore txarra gelditzen zaigu, baina abesti hau hemen egon beharko luketen gazte guzti hori eta oin hemen ez daudela. Te das cuenta la paz es terrible, huir de la tranquilidad. Te preguntas quien quiera aburrirse, vente ya. La harina, las pilas,
andar descalzos, sintiendo el suelo. Till the beat go in.